Josu, Xavier, Igor, Nerea, Ane, Martin, Magi, Ines eta David. Walvolution da First Lego League nazioarteko zientzia, teknologia eta robotika lehiaketan Begoña Pikastola ordezkatu dagoan DBH laugarren mailako taldea. Aurkeztutako proiektua, zientifikoa eta berritzailea izanik, munduko 20 taldeen artean onenetarikoa izan da. Taldea FLL lehiaketan sartuta dagoan Global Innovation Award munduko finalera heldu da. Izan be, Norvegiako beste talde bategaz batera, Estatu Batuetan izango dan lehiaketaren finalean, Europako talde bakarra izango da. Oraingoan benetako arazo bati konponbide berritzailea bilatu behar izan deutsie. Aurten gaiak kirola eta ohitura osasungarriak izanik eta First Lego Leagueko gidalerroi ekinez, Walvolution taldeak bere ezagutza zientifikoak erabili dauz. Hau da, teknologia erabiliz, itxuentzat sortutako paralimpiar kirol bakarra dan golbolera jokatzean eta ikusmen urritasuna daben jokalariei orientatzen lagunduko deutsen besokoa diseinatu dau. Zelaiaren goiko partean jartzen dugu kamera eta kamera horrek detektatzen dau euren movimendua orduan. Dagozanean euren arearen barruan edo urteterakoan edo sartzerakoan vibratzen deutzie brazaleteak sortu dugun programagaz, Raspberry Pi bat, Arduinoak eta gero programatu dugu Pythonegaz eta Arduinon. Gainera, Walvolution Begoña Pikastolak garatzen dauan zientzia eta teknologiako hezkuntza proiektuaren eredu bikaina da. 5 oinarritutako saien ereduak Engage, Explore, Explain, Elaborate eta Evaluate ikaslei bai lehen hezkuntzan, bai bigarren hezkuntzan esperimentatu, gozatu, ikasi eta ulertzeko modua emongo deutxe. Lehen hezkuntza 3. mailan dagozan ikasleek hasten daben ibilbide zientifiko hau ikasgelatik haratago joango da. Izan be, First Lego League lehiaketan, zientzia azokan edota EHUko kristalografia bezalako lehiaketetan parte hartzeak, prestakuntza zientifikoa praktikara eta ulermenera eroango dau. Horixe izanik ikastolak dauan programa zientifikoaren helburu nagusia. Holan, ikasitakoa praktikan jarri, arrazoitu eta proiektuari erabilera praktikoa bilakatu deutsie, zientzia ulertzeko beste modu bat. Mota honetako proiektuekin lortzen duguna da, ikasleek kurtsoan zehar barrenatu dituzten ezagutza desberdinak kontestu desberdin batean aplikatzea eta horrela ziurtatu egiten gara benetan barneratuak dituztela. Hau ez da Begoña Pikastolako talde bat eskolarteko lehiaketa honetako finalan dira heldu da lehen aldia izan. 2016an Washingtonen izandako finalean, ikastolako neska mutil talde batek paper zapi bustiak birziklatzeko proiektuak garatu eta azaldu eban eta.